ziklo hontan saiatu gea gauza ezberdinak, produktu ezberdinak eskaintzen publikoari. Hasi ginen joan den asteburuan Jorkametik, hau da Madriletik etorritako gazte abesbatzarekin, eta haiekin batera Laskorain abesbatza, biak batera aritu zien Jesuitinatan elizan, Tolosan. Kontzertu ederra izan zen, oso polita, benetan. Gaurko kontzertua eszenario aldatzen da eta Altzoko elizan da, eta Alterum abesbatza Valladolidetik etorritakoa da momentu honetan estatu mailako erreferentzi bat, sari nagusiak eta irabazi ditulako, haiekin batea Odeiertz abesbatza. Eta hurrengo kontzertua izango da Sikut Pratum taldea, ahots laukote bat, eta akordoiaz lagunduta. Haien artean bi bakarlari datoz Belgikatik, eta espezializatuta daude Italiako kantu herrikoian, berez oso nasketa berezia izango da kontzertu hori, bi ahots nolabait klasikoak, bi ahots popularrak, eta akordeoiarekin nahastuta, nasketa kuriosoa, oso erakargarria eta oso polita. Helburua zen egitea ahots musikaren ziklo bat, baina benetan punta-puntako taldeak kalitatea eskainiz eta beste repertorio mota ezberdina eta erakargarria benetan publikoarentzat. Urrian ere bi kontzertu gehiago egongo dira, eta izango dira Mokoroaren urteurrena ospatzeko Santa Claran, eta Kea ahots taldea da momentu honetan Euskal Herrin dagoen talde profesional bakarra arituko da ere kontzertu hortan Odeiertzekin batera. Izango da kontzertu konpartitua, elkarbanatuz ekin Valladolideko taldearekin, eta pixka denetatik euskal musika erromantikoa, musika erlijiosoa, pixka denetatik. Programa bariatua, kalitatezkoa eta fin-fina.